Ikusi! Kaixo, gaurkoan gure oporrak hartzeko momentua iritsi zaigu. Kontua da gaurko programa bukatu bezain laster, ni banoala hortik nire oporrak pasatzea. Baina, zera nahiko genuke gure programa bukatu baino lehen. Ea zuen artean zer nolako harrera izan duen, eta horretarako, zer egingo dugu. Alde batetik gazte batzu ekarri ditugu, eta gero gure programatan eta zaletuak ekarri ditugu. Alde batetik Eduardo Balinaga ekarri dugu, eta bestetik beste gaztetxo bat ekarri dugu, Urko. Hemen dagoena. Eta, gero psikologo bat ekarri dugu, berak bere iritzi profesionala emango digu, alden moduan, Mikel Usabiaga, ezta? Eta bestetik, zu Irune zarela. Kontua da, zuekin hasiko naizela, gazteekin. Eta, zera esango dizuet, gaztentzako programazioa begiratzerakoan, zer nolako ezberdintasunak ikusten dituzue, ikusikaz eta beste programen artean? Ikusikaz ez, guretzat eginiko saio bat edo da, ze beste programak edo gure adinetik pasatu egiten dira edo geratzen dira oso metxoantzat hori. Guretzako gustatzen zaigu programa hau. Adibidez Urko, zuk esango didazu, ikututako gai guztien artetik zein da zuri gehien gustatzen zaizuna? Dagoel muntan baikena dure. Eta zure gustoko gai bat, naiz eta gure programan ez ikutu ezan? Igual musika taldeena. Musika taldeena. Alegia, ez dakit, azken aldi honetan oso modan dagoen mugimenduak eta horrelako gauzak analizatzen dituen programa bat? Bai. Mikel, zurekin nijoa horrengoan eta esango dira, suposatzen dut gure programa ikusi izango duzula, ez da? Batzuren batzak. Gure programak pentsatzen duzu gazteen nahiak asetzera zuzendua dagoela eta lortzen du eta egokia baldin bada, zergaitik da egokia gure programa? Nahiak asetu edo eso ja bereiek izan beharko dute. Baina pentsatzen dut gaztentzako pentsatuta dagoela, alde batetikan betetzea joaten dalako eta gero programa beak duen egitura, estiloa, plato hau, dekoratua, hizkuntz mota, eta hori dena gaur egungo gaztentzako pentsatuta dagoelako. Eta hori programa gutxitan gertatzen da. Eta oroar egingo zenidake gazteentzako programa baten balorazioa edo? Esan behar dagoen alde batetik gazteentzako programa gutxi dagoela. Honea torre horretik ikusten egon naiz. Bartu dut aldizkari bat, programazio aldizkaria. Eta beratzen naiz ez bakarrikan Euskal Telebistak, bezik Telebizio Espainolak, Telecinco, Canal Plus, eta modan dauden beste telebistak zer nolako programazio egiten duten. Eta konturatu naiz, gazteentzako, bakarrik ikusi ditut, aldetik ikusikaz Euskal Telebistaren lehen katean. Eta besterik ez dago. Badago gazteentzako programazio infantila, eta hori kate guztia daukatena, Plastik, Telebizio Espainolaren bigarren katean. Gazteentzako ez, umeentzako programazioa, programazioa helduentzako programazioa. Eta gero, gazteentzako suposten dena, musika, bideoklipak erantzeko, baina hortik aurrea ez dago ezerrez. Orduan, zentzorretan guko ondila dago. Eta pentsatzen dut, gaur egungo 14, 15, 16, 17 urteko jendeak baitula bere interes propioak, eta talde bat osatzen dutela, bai interes propioekin, bai estilo batekin, adibidez musika estiloan, oso musika mota bat gustatzen zaie, eta bideoklipa, por ejemplo, programa honetan jartzen duten musika, pentsatzen dut jende asko gustatzen zaiola musika estilo hori eta ez beste bat, eta pentsatzen dut gazteen programazioan olako gaiak etrata beharko litzezkela, ez da? Bai, eta Eduardo, zuk modu batez programa honen ideia izan zenun, ez da? Zertan pentsatu zenun edo ze kriterio jarraitu zenitun ideia hauek pasaratzerakoa? Nik ikusten dut hau aurreko planteamendu batetik datorrela, ez da? Nik ikusten dut telebista ez duela bakarrik entretenidu eta divertidu bakarrik, ez da? Baizik eta baduela beste zeregin bat, beste funtzio bat, ez da? Didaktiko hain zuzen. Orduan, ni buratu zitzaidanean programa hau egitea, horretaz nengoen
peintatzen, ez da, nola bideratu hori bideo hori. Eta, horregatik alegindu nintzen, oso programa konkreto eta berezi bat egiten, ez da, gure programan ez daude bideoklip asko, ez dago oso musika estrondosoa, ez da, baizik eta beti alegintzen gara hori, informazio bat eta era oso lasaia eta narratibo batean, ez da, eta nik uste dut horrelako programak derrigorrezkoak direla telebista batean. Nago besteen kontra, ez da gutxiago ere, baina ikusikaz bezalako programak derrigorrezkoak egon beharko dira batez ere besteekin konparatzeko, eta honelako programak egin behar dira ez audientzia izugarria bilatu nahian, baizik eta, gaztentzako erreferentzia gisa egon dezan honelako programa didaktiko bat. Ez dakidana, agian, ondo ezagutzen dituzuen gazteen nahiak, ze begira ezazu zer esaten diguten beraiek. Ni egunean telebista 2 ordu ikusten dut. Asko. Zortzi. Pizka bat. 3 ordu. Egunero? 2 ordu irun. Segun, batzutan. Jai daukaten nian, bideetan goizian ikusten. 2 edo 3 ordu. Egunero. Asteburutetan juten naiz arrantza egitera edo diskotekara. Egunean igual ordu terdi edo 2 ordu. Edo gehiago batzutan. Asteburutetan gehiago. Gutxi. Ez que gauean, gauero, ia gauero. Ez, arrasatzen gutxitan. Naski faltan dune, bai. Bai, pelikulak. Arratsaldean eta gauean. Pelikulak eta kirolak eta... Katukale adibidez. ETV, musika programak eta bat. Super Channel eta Katukale musikaz. Serie batzu, ETV bian, el Escuadrón Especial. Katukale eta Super Channel. Adena. Aquí denetatik kalezira, eske funtzio bat, Katukale bai. Eta batzutan hori ongit irabilibira edo, baina. Ez poli ez. Politala. Pelikula, funtzioa eta... Pausoka. Jokuak eta horrela delako. Gazentzat, debate bezala edo programa bat. Gazteen arazoa zitza egiten duna edo. Gure adineko zerbait gauzak atera. Nola divertitu donezake eta bat. Nengo musika gehiago. Ez hemen, bota duten kontzertuak gehiago. Vale, musika, edo estela kirol eskirol edo motorsport edo zerbait horrelakoa. Jo bai, kirol gehiago. Musika eta gero igual kirolak, reportajeak. Beno, Mikel, aurrera jarraituaz zuri galdera zehatz bat egitea gustatuko litzaidake. Telebista ona ala txarra da? Ona. Nik esango nuke, printzipioz, ez dela ez ona eta ez txarra, baina komunikazioa handitzen duen edo almentzen duen neurrian, ona. Hori txarra desatea dela, pentsatu irrati bat, ona edo txarra da. Printzipioz ona da. Zeratikan, alde batikan, komunikaziorako almen gehiago ematen duelako. Askotan guraso esaten dute txarra dalako, bere semeak, askotan telebista horren peatuta diltzen dialako, ez da izen bat ordu. Baina eske pentsatu dute gurasoiek, ume horiek beste alternatibarik baduten. Adibidez, kale ateatzen dira, kotxez beteta dago, igual ez daukate parkerik, edo askotan gurasoa nahi esaten dute beren umea telebista horren egotea, han isili, geldi, eta ez dute problemarik ematen etxian.
ezta? Adibidez, Telebisio Espainolan Barrio Samu errepikatzeko arrazoi bat izan zen, gurasoek kexatu egiten zirela, ordu horretan umeekin zer egingo zuten. Orduan esan nahi dut, gurasoek kexatu egiten dira, ume aurrean, beste alternatibat ematen bali emazu umeari, beste gauza bat egingo du. Orduan, ez du olako pegarik. Eguneroko bizitzan integratzen bali maduzu, beste gauza bat izan. Adibidez zuek, Kirolen, hor, zer egiten duzu zuek? Telebista ez baduzu ikusten, zeintzu beste aukera dituzue, edo zu burko. Hori nire intereskoa delako, Nik pila bat irakurtzen dut. Da ez badut irakurtzen musika entzun edo kalea irten. Nik kalea urten edo musika entzun. Da kalean? Lagunekin eta... Zuek, gazteok, zuek, hor ez daki zer nolako gauza raro badago adibidez gure programan, ezta? Gu gazte berria eta ikusikaz sortu genunean, hor bazegoen aukera bat, zuek parte hartzeko, zuek idazteko, eta hor, bonetan, ni behintzat, hasierako helburuak hor ez ditut bat ere lortu. Esan nahi ditut horrekin, jendeak ez duela idazten. Eta zuek adibidez, badaukazute ohitura hori idazteko ohitura edo? Nik ere ez, alperrakara. Egin bat zenuketena da bideoak. Esan nahi dut, eskutitzak jendeak igual, gu edo gu baino zaharragoa direnak, itxuta daude idaztea eta beren generazioa paperaren generazioa da. Baina guaingo jende gazteak, mozturte duenak, jaiotzetik dauka telebista etxian. Eta beti izagutu du hori. Horren agian, arrexago da kaset bat grabatzea, edo bideo bat grabatzea. Igual agian izango da hori. Ez dakit. Dena dela, agian gurasoek iritzi arraro batzuk izango dituzte, komenigarri litzateke agian hauen iritziak jakitea, ezta? Horixe. Ikus ditzagon. Orain ikastola ez daukanean oporretan dago eta zesango izut, egunean 3-4 bat ordu bai. Gehiago ere bai, nik imustaz gehiago ere bai, baina ez daitola, esateko zigurla ez daite, 3-4 ordu bai. Orain bai, klaro, nen oporrakin bai. Baina eskola dakatenean ez daka denbora ikusteko funtzioa ikusten du, marrazkiak, besterik ez, ez dago. Marrazkiak dauden guztietan orduan bai, eta bestela ere pelikulak eta atzetik horrela euskal telebistak egoten dira bera daki nik ez dakit ze izen buru duten, baina ezkero ere bai, orduan pare bat ordu errez. Inerezat gehiagire bai. Nirezetan gehiagi. Irudiak badu olako erakarpen berezi bat edo... Ez badu ezarra egiteko, zerbait egin behar du. Orduan berantzako errexena da, telebistan aurrean jarrita. Edo zein gauza, pelikula sudamerikano horiek, a tope. Den ikusten du, berdin zaio. Nahiko violentzia ikusten da gaur egun, estiroak eta telesaila batez ere. Orain imaginazio bota eta pentsatzazu zuek programa daukazuela. Zer nolako programa ingo zenukete? A ber, Irune. Nik adibidez elkarrezketak sartuko nituzke. Kalean jendeari guri interesatzen zaizkigun gazte hori ez, eta bebai pertsonai garrantzitsu izaki musikatik edo adibidez, jende batzu gustatzen zaizkiguna batez ere. Eta gero liburuak eta irakurtzeko gomendioak sartuko nituzke. Zure ez dakit, toke kulturala baita emango zenioke. Bai. Oso ondo. Eta zu, Urko, zer Nik egingo nuke, ez dakit, euskal musika talde buruz. Eta horri buruz informazioa eman, klipak eta gero kontzertoi buruz informazioa eman. Eta zurea gogorra izango litzateke ez da? Nik hemen enkuesta badaukat, ekarri dudana. Frantzian egindako enkuesta bada, orain dela 10 urte inguru, pixka zarra, baina frantsesak zer nolako programak nahi izango lituzketen, ezta? Eta ben azaltzen dizta eta berzuek antzeko dauzkazuten, ezta? Bata da, gehien nahiko luketena animalien bizitza. Esaten du. Ez. Ez, aizko ez. Frantzesek orduan ez da igual. Naturaren inguruko gaiak, edo natura salbatzea eta halako gaiak. Bai. Bueno, ez da. Gero, bakarrik egiten dian deporteak, atletismoa, natazioa eta horrelakoak.
Nik ez. Badirudi hemengoak eta frantsesak ez da. Gero, bestea da, liburuak, komikiak nola egiten diren dantzeko. Hori bai. Bueno, bintzat, batean koiziditzen dezute. Nik hor galdera bat egingo nizueke baita, adibidez, musika aipatzen dugu, ezta? Eta nik uste dut badagola musika mota bat, baita gaztei zein nagusie guretzen zaien musika motaz. Jarriko dut, adibidez, Magnofler, zuen gustukoa da? Ez, bai. Magnofler, dut entzun hori, osea, bera ez, bere taldi... Dire Street, adibidez. Bueno, bai. Adibidez hori da gazteen gustukoa eta nagusien gustukoa. Nik uste dut telebistan ere horrelako programa bat dagoela hor tartean, ez da? Eta ni behintzat horrekin nabiela buruan. Osea, nik uste dut, eta nire programa saldu egin behar dut, bai ikusikaz, edo horrelako programak hor daudela, ez da? Ez direla ez musika konkreto batekoa, ez bideoklik, eta ez dira ez da oso programa kulturalak, ez da? Nik ez dakit zuek horretan ados egongo zareten nerekin. Badagoela musika batzuk, denentzako gustokoa direna, eta baita ere telebistan, edo zuek ez duzuela. Bakarrik zuek ikusten duzu musika mota, programa mota bat bakarrik? Ez dut uste. Nik uste dut danentzat ere egon aldela, bai. Bai. Ez da erresa ez, baina pizka zeietezkero. Eduardo, zu zeure lorpenarekin edo behintzat zure helburuak lortu dituzuela pentsatzen duzu? Bueno, nik ikusikaz programarekin gauza bat ikasi dut, ezta? Bueno, gauza asko, beste batzuen artean hori lehen aipatu dudana. Gazteen partizipazioa beste bideo batzutatik bilatu egin behar dela. Nik hor muturreko bat jaso dut, hori kartak idatzi eta karta bidali eta hori nire ustez, bueno, ez da izan bat ere, bueno, ez du izan oso harrera hundirik gazteengan. Orduan, bueno, uste dut egin behar duguna da ez gazteak ekarri telebistara, baizik telebistara eman gazteen gana, ezta? Eta nire ustez hor dago koska, baina zuri hitz, zuk segitu nien, galdera bat egin behar dizu zure bioi. Zuek zenba hor ikusten dituzu telebista egunera? Media bezala. Ordu bete. Media, bai. Ordu bete? Pelikula da, igual ordu, 2 ordu, baina... Bai. Eta zein ordutan? Afalostean. Afalostean pelikula. Bueno, horrek ere zebait adierazten digu, ezta? Bintzat, gure goikoek gutan izmarko luketen gauza bat. Bueno, orain... Bueno, eski horrek kontunek ibarana da, normalean gaztentzako programazioa, umeentzako programazioekin batu egiten dela, eta orduan arratzaldeko 6-7 inguru hortan botatzen den programazio horretan, bueno, kajon desastre, telebizio espainolan, ume ez da eta gaztentzako ere programa bat, franja hortan jartzen dute, zeitarrik ingurun ez da. Baina hori, askotan gazteak ez daude telebista ikusten ordu horretan. Normalen beste ordu batzutan ikusten dute, ez da? Programadorek gero hori kontuan eukibako luketela, ez da? Kontuan izanik gure ordua zazpirak ingurua dela eta ezin gaitezkela pasa, gure hurrengo atalera joango gara, Gazteberrira hain zuzen, eta gaurkoan Gazteberri honetan 3 berri oso interesgarri izango ditugu. Gaurko Gazteberrian 3 berri interesgarri ikutuko ditugu. Alde batetik, gidoi lehiaketaren ikusketa egingo dugu. Bestetik, urepeletik egiten diguten eskaintza bat ikusiko dugu, eta azkenik, Ingelaterrara joateko sari hori banatuko dugu hemen Jon eta Luis etorri direlarik, bueno, batek saria banatzea eta besteak jasotzea. Hortaz, lehen dabiziko berria emango dizuet. Gogoratzen duzuen nola gidoi lehiaketa bat prestatu genuen eta nola esan ditzuen Leioako Altzaga ikastolako gazteek irabazi zutela sari hau. Beno, ikusi ezazue zer nolako lana prestatu diguten. Klaseko lagun batek ikusi zuen ikusikaz programa, ez? Eta orduan, beste egunean etorri zen klasera eta Stanizi komentatu zion, ez? Orduan, ona iruditu zitzaion ideia Stanizi eta lanean hasi ginen. Orduan, bidali genuen gidoia eta egun batzu beranduago deitu zioten Stanizi gure gidoia ona zela, hautatu zutela esan ez, eta orduan gudenok oso posi jarri ginen. Gaia aukeratu ondoren taldeak egin genituen, eta guri talde informazio biltzea tokatu zitzaigun. Hau irudi taldea da, eta itsasontzien irudiak egiten ditugu. Gu pentsatu genuen programa zerbait barregarria jartzea.
Orduan, gure taldeak pentsatu zuen iragarkiak ez zela bat ere txarra. Ondo atratzen zitzaigunean ondarrura joan ginen. Han ez egonez leku egokiak egiteko, ondartza batetara joan ginen, eta han iragarkia grabatu genuen. Lehenengo gure informazio taldekoak euren txosten eman ziguten, eta guk gidoietan idazten genituen. Guk gidoi asko egin genituen, eta gidoi horietatik batzuk aukeratu genituen. Itsasontzien gidoia, arrainen gidoia eta elkarrizketaren gidoia. Gu klaseko hautatuak izan ginen grabaketa egiteko. Aimar zuzendu egin zuen. Jeneko aurkezlea izan zen. Ander audio kontrolatzailea izan zen eta nik kamera izan nintzen. Euskoa horla zebilen, da inor gertatu baino lehen tokia aukera zuen. Geroztik gera hemen, giza libreok izateko. Urepele derautzut aitortu beharra, ederrez etzarela munduan bakaja, bainan ala ere nik zuzaitut izaja. Galdezka haste bazaut neoiz kanpotaja, nungo semea naizen edo nongo taja, goraki erraiten dut ni urepeldaja. Urepele erran nahi du ura epela. Iturrietan ura 13–15 degretan delako, hotza ez delakotz. Urepele Baigorriko haranaren puntan dago. Basa Nafarroa mugari bizkarrez. Zure eremuetan dute ezagia, gaurko bi Naparroen arteko ahia. Etzare paperetan hanbat ekarria, bainan aitortu nahi balute egia, kondaira zaharretan zoin aipagarria, jolan hiltzen hauteman zinuen egia. Denboran Urepeleko lujaldea Nafarroako egenuari lotuak zauden. Eta gero, errege Luis XIV-aren denboran Egiko lujak lotuak zauden Frantziari. 1872an sortu da Urepele. Ahotzak zuganatzen dauzkitzu ekainak, bainan gu eskutsatzen horien usainak. Etzauzkigu erdaran lokartu espainak, euskara baizik ez du mintzatzen hartzainak. Garbiki behiratzeko eskualdun doainak, paregabeak dira zure mendigainak. Urepelen, ardi askuntza egiten da gehienek. 3 agentegi batira. Nere osaba langilea eta agentegian. 39 untzi batira. Amorrainak saltzen dituzte ostatuetan, Espainian, Bordelen, Baigorrin, Parisen. Entzun dituzu ez, eta haurtxo horiek beren moldean esplikatu dauzute Urrepele herriaren lehendabiziko errannahia eta haren unen kokapena ere ez. Mugak erortzen ari dira eta uste dugu baliagarri litaikela elgar ezagutzea eta ahemanak sortaraziz ipar eta hegoaldekoen artean. Hortarako komitatzen zaituztegu, onara jitea gure ezagutzera eta guk ere hola zuen ezagutza egin ginezake eta bozik, zeren hemen gutxi bai gaude. Gero ejan behar da ere, Urepelen nombretipian bizi girela eta uste dugu ikastetxearen bitartez behar litaikela komunikazio bat lotu beraz eta beste gaztetxo batzu ezagutu demora berean eta zendako ez beste bizi molde bat.
eta horretako 3 moldetan errezibitzeko moldea baginuke ez. Nola edo kurso osoaren dako egiten laizke gaztetxoak, hori errezibi molde hori egin laike familietan ez, eta aste bukaeran aurrak joan laizke etxera, edo bestela, aste batentzat, trukaketa bat eskola batekin edo beste, gu hemen hortara buruz gehien bat gaude dei egiten dugu ez, edo beste gisa ere, bizpairu egunendako aste bukaera bat edo hola, posible da hemen pasatzea, nola gela berezi batzu bat ditugun, toki asko lasaiak eta hortarako komitatzen zaituztegu eta guk ere gero zuen bitartez ezagut dezagunez pixka bat egoalde hori ez. Eta azkenik gurekin egin famatu egin den FSL-ren bidai hori lortu duen laguna hemen daukago. Ez da Jon, eskuratzeko prest dagoena, eta Luis, FSL-ren ordezkaria, oraingoan Joni eman behar diona baitare hain zuzen, saria. Bueno, kontua da, zuekin hitz egiteko aukera daukadala, eta zera esango dizuet, alde batetik FSL-koek posi sentituko zaretela zuen helburua lortu baita, ez da? Noski baiet, guretzat, gure asmoa zen, gure gazteen artean sari hau banatzea, eta horregatik zorionak. Eta bestalde, zuk zer esango dizu, pozi egongo zarela, ez da? Bai. Gainera, ilusio egongo zizun sari hau eskuratzea? Bai, noski, alde batetik, beste Euskaditik aparte, beste herrialde bat ezagutzeko aukera da, bertako kultura, eta nire gehien interesatzen zaidana, ingles ikastea, ez? Hori da.